entzule, gaur Oriotik, izan ere Oriok irabazi du 122. Kontxako bandera, banderarik preziatuena, naiz eta abantaia ez zuten Mirotzek, eta gaur hemen gaude Orioko plaza honetan, herriko plaza honetan, jendez lepo dagoen plaza honetan, izan ere arraunlariei merezitako harrera egingo diete. Gaur egun handia da eta izango da Orion eta Orior guztientzat, izan ere 10 urte pasatu dira Oriok Kontxako bandera hau berriz ere irabazi duela. Hemen aldamenean oriotar bat, pozik egongo dena, Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Sara. Ze moduz? Bueno, ikusi besterik ez, herria nola dagoen, gaur Oriok aspaldiko ez, historiako lehorterik, bere lehorterik handinarekin puskatu du, gehienez historian 9 urte baino gehiago inoiz ez ziren pasa, Oriok bi kontxa irabazi bitartean, iaz, ratxa txar hori, bete zen oriotarrentzat, eta gaur 10 urte eta gero, Donostiako bandera irabazi du Oriok, gizonezkoen kategorian, gainera gaurko itxasoekin, eta gaur itxasoak eta estropadaren muak, eta zituen ezaugarri guzti horiek kontuan hartuta, herrian, ikusi besterik ez, sumatzen da, giro berezia dagoela, eta benetan, Donostiako bandera irabazteko gozea zegoela. Ibon, aizu, aurten 2 Kontxako bandera irabazi dituela Oriok, 1989koa, behingoz palmaresan sartu duten antolatzaileek. Bueno, irabazi baino berreskuratu, esan beharko dugu, iaz Donostiako antolatzaileek erabaki zuten palmarezik kanpo ustea, aurten Orion batzorde bat eratu eta gaur jardun da lanean, eta begira, pasaren urtean garai honetan, Orio palmaresean 30 zituen modu ofizialean, gaur urtebete geroago modu ofizialean 32. Ez da marka makala, ez da txantxetan ibiltzeko marka hori, ez da pentsatu ere, eta gaur horregatik hemen bildu da jende andana, Oriok merezi duelako hau bezalako harrera bat, eta harrera hori iritsi bitartean, arraunlariak orain ona datozen bitartean, egunak, gaurko Kontxako bigarren jardunaldi honek zer eman duen ere, errepasatzea gustatuko litzaiguke, eta hasi, nola neskek eman dioten hasiera gaurko egunari, neskekin emango diogu hasiera, ez da, programa honi, saio berezi honi. Izan ere, San Juanek irabazi du Kontxako bandera, elkarren segidako 2. dute batelerek, eta hori gaurko itxasoa ez zegoela batere erraz, Ibon? Hori da, benetan hauek ere historia egiten ari dira, San Juango batelerak. Itxaso aipatu duzu, Sara, batez ere txarra, emakumeen txandan zegoen. Euskal Telebistako transmisioan esan jardun gara, mugako baldintzak zirela, behar da mugaz araindikoarek ere, gero koiztak eguarteak aurrera egin ala baldintza horiek nabarmen, hobetu egin dira, ez dira onak izan, baina hobetu egin dira, eta emakumeen txanda benetan ni beldurra ere pasatut ikusten, Iratilarreñagak berak, batelerak San Juan, taldeko San Juango aurrekalariak esan du, beldurra pasadula eta benetan historiko izan da. Bueno, Ibon, ondo baderitzozu, geure ikusentzulek ondo baderitzote, orezko txanda horrek, nesken orezko txanda horrek emandakoa, eta bereziki azken minutu horiek errepasatuko ditugu hurrengo bideoan. Eustu, aiala Uribe Larrearen agindutara. Bai, Deustu, 15 eta 27. Kontsolazio txandako 4 ontziak, heldu dira, Ibon. San Juan eta Orio dagoeneko, Uarte barruan, Oriotik iragarrizko lanak, baiaren gainera bota du, Uartearen gainera bota du. Eta Ibeikak ere Laister behar du lanean, begira, begira. Favoritoak, begira. Olako lanak, begira orain, kontrankekoa ere lanean, laguntzen, patroiari, horrelako, eta ofizioa behar da. Patroiarekin. Ernel Mugan Donostiarrak, bigarren talde Donostiarren berarraun lagunak, bai, 14 eta 23. Iruditzen zait, San Juan Ibeika baino zuzenago datorrela bintzat. Keina gutxiago eginez, hala dirudi. Eta une honetan, biterrenero horien artean, Sendo. Bai.
une honetan bandera San Juan darrentzat litzaten. Baina argi bukera arte argi. 14:88 euneko eta guztiz beko zen denbora, orain arteko erreferentziarik onena. Gogoratu, Orio gainditu egin duela San Juanek, helmugan orain San Juan, eta gero Orio, olatua hartzen, Ibaika, denak baia barruan lanean. Olatu ikeragarri bizia izango dituzten, begira Ibaika gora ize olatu hartu du. Begira Ibaika ze olatu hartu du. Erde hor da San Juan. San Juan lana bukatzera, jaun Andreok. Hor dira batelerak. 13:29. Hala eta 27. Zerak Ibaika. Behar du bandera salbatzen. Ibaika kontra nirua. 29 San Juan. Begira ze olatu Ibaika. Begira ze olatu, Orio ere, iristear da. Hor dira Oriotarra. 15:0 Eta Ibaika falta da. 20 segundu ditu, olatu gabe. San Juana. Urruti daude, Urruti daude. San Juan darrentzat izango da, 4. urtez jarraian. Arrokeria handirik gabe. Falta dute San Juan darrek lortu dute garaipena. San Juan darren posa hor da. Begira ze olatu Ibaika. Ibaika olatuarekin. Ibaika barruraino. Utsi desatela. 13:46. Utsi olatua, neskak, utsi olatua. Gurutzatu aldo? Bai. 13:46. Orantxe eman diote albistea. Izugarria. Azkenean 17 segundo. Hor da diferentzia. Horra bera. Hor da. Hori da. Ikaragarria da. Bai. 10 jokatu eta 8 irabazi. Andrea Oubina. 2. toza Guztiek tribunetik. merezi dute txaloa, baina hau, benetan, lehenengo erregina da. Berak, lehenengo bostak irabazi zituen Galiziarrekin. Galizia bezala eta gero Rias Baixas bezala. Eta azken hiru hauek San Juan darrekin. Hor dituzte oroigarriak eta meritu ikaragarria. Orantxe ikusten dugu, argi eta garbi, Orzuta Oubinearekin. Eskerrez ez, aurpegiz dagoen, arraunlaria. Nik uste dut oraintxe lasaituko dela pixka bat, lasaitu edo, horre beste, bildura ez dakit, baina horrelako itxasoak intimidatu egiten duelako. Errespetotik gora ere, zerbait sortzen duelako. Baina Helen Arrazolarentzat ere, bere lehendiziko urtean agarria. Entrenatzale lanetan, lehendik ere badakigu, zein bideo osatu zuen Olimpiarrerako arraunketan, goi mailako lehiaketetan nazioartean, arituta eta abar, eta lehenbizik urtean entrenatzaren jarri, eta atxu beren lorpenak eta berdintzea, eta nola nahikoa. Hori poza batelerena. Bakoitzak ere oroigarria darama, eta hau festa. Itza eskatu zara nahi duzunean. Bandera hartuko dute, oraintxe eta izugarria berehala izango ditugu protagonista. Bien bitartean gizonak, ariketak egin, oraindikan berotze lanetan hor ari dira. Eta hor da, Goia jauna, Donostiako alkatea. Eta bi musu eta Tori bandera. Nerea Perez. Zorionak San Juandarrentzat.
Gaztitzen ere lana gaur. Bueno, laguntza izango dut, amoldatuko dira. Ciudad de San Sebastianeko irudiak ikusi berri ditugu, festak ez duetenik, batelerak hortxe ibili dira ospatzen, eta segituko dute ospatzen, Ibon? Nola ez hauek dagoeneko ohituta daude, hause errezkadan lortzen duten zeragarren garaipena, eta, bueno, historia egiten ari den talde bada, zalantzari gabe, gaur uste dut, alderik nabarmenena, kanpora brankaz, lortu dutela, gero poparean, Ibaika, ia San Juanen abiadura berean etorri da, Ibaika 2 segundo azkarrago, eta, bueno, iaz esan genuena, balio du, aurten urterako ere balio du, ark, historia egiten ari den talde bat, Euskotren Liga irabazia, Kontxa ere bai, beraz, orain, Ibaikakoen lana ere gorripatu egingo nuke, benetan, ez dut egin dutela komunik aurrere, garaipena, San Juan aldera, San Juango baterena joan da, eta hori ere ez da kasualitatea. Beno, bazalentzarik gabe festa handia ere izango da Pasai Donibanen, eta antxe dugu, geure lankide Xaberan Dueza, aurrera, zurea da hitza. Hemen dira San Juango neskak iritsi dira Pasai Donibanera eta ospatzen ari dira noski. 4. urtez jarraian irabazi dute Donostiako bandera, joan zen astean Ibaikak 2 segundoko aldera atera zieten, gaur estropada bikaina eginda 17 segundoko aldearekin txanda irabazi eta bandera esan bezala 4. urtez jarraian ekarri dute ona. Klubera iritsiko dira une batetik bestera, lehenengo harrera egingo die herria klubean eta gero hortik udaletxera eta festa lertu egingo da. Eskerrik asko Xaberan Dueza, hortxe ere izango da giroa zalantzarik gabe hemen ere, Orioko herriko plaza honetan jende andana dago, hau sinestezina da benetan, ez dakigu gero jende gehiago ere etorriko den, baina, bueno, donolaren San Juan darren irudiak ere ikusi eta erakutsi behar dizkizuegu, hango kale jira ikaragarria izaten ari baita ere, beti gezera ibilbide, nahiko zehaztuta egiten dute, ez da, Ibon, joaten dira Arraun elkartetik, udaletxeraino, Aldezar polit, eder hori pasatu, zigaroz, eta hortxe festa. Kale jiran, horixe kale jira, hor Arraun elkarte pareko lehenagoko kaleetan, hortxe ateratzen dira autobusetik, San Juan darrak, eta dagoeneko ohitu dira hauek, kale jiran, papo bazkalduta, azteko gorra izan dute, inondik ere, San Juan darrek eta begira. Nola datozen, 4. urtez jarraian, Donostiako bandera irabazita, lehen ere aipatu dugu, historia egiten ari den talde badela, eta guk ere uste dut, zara, ohitzen ari garela, irudi hauek ikustera urtea joan eta urtea etorri, San Juango bateleren arroxa, Pasai Donibaneko kaleetan barna. Maia oso altua, langa oso altua jarrita dute hauek, eta gainontzeto klubek, Ibaika bat, Orio bat, hemen gaudelare bai, eta akaso Arraun lagunak bat ere bai, horiek urrats bat egin beharko dute hauek harrapatzeko, izan ere, zeu ondo aipatu bezala, historia egiten ari dira, ezta. Eta ze iritzi, errepasatzen baldin baditugu trainerua osatu duten nesken izenak, Bai, bueno, hor ikusten dena da, taldea dagoeneko, ibilbide luzeko edo hor badira zenbait arraunlari, hor ibilbidea osatzen ari direnak eta alde horretatik. Ibaikak ere bai, baina San Juanek, gaur bezalako egunetan, eskarmentua gakoa izaten da, eta legoke gaizki zara, historiarako geratuko diren izen horiek errepasatzen duzko. Irati Larrañaga bat, hori bai, eta Iratiren inguruan aipatuko nuke, hortxe atzetik datorren arraunlaria, esan duena gaur, Bai. Nik gaur bizpahiru titular jarri beharko banituke, bat zalantzari gabe Irati Larrañagaren hitzak. Beldurra pasadu. Beldurra pasadu dute nola esan duen, Brankari lanetan ari da, lehen ere beste taldetan egitako neska, Tolosarra eta hitzoriek oso kontuan hartzeko egin. Nik ikusi dut argazki bat Twitterren, ez dakit zein jarri duen, baina gaur badak ez da sare sozialetan eta informazio ugari biltzen dugula, eta ikusi dut traineru erdia airean zikoala, Irati Larrañaga bera airean. Barka sustentzia, erdia baino gehiago, hiru laurden ere bai. Nik gaur esate baterako sekula ikusi ez dudana Arraun munduan, gaur ikusi du. 13 mutilak lotu. Oriok 13 mutilak, gero ez dakit lotu diren, 13rentzako zinta araman dute eta pentsa, emakumeak jokatu dutenean baldintzarik kaskarrenak hor gintxe zeuden, eta horrelako latu batek,
estrailutik kanpora ere bota dezake, Bueno, aipatu dugu Irati Larrañaga, ez da bera bakarra izan jakina, Ane Hernández, Piki Piñeiro, Galiziarra hori da. Ane Arbillaga, Andrea Ubiñao ere, bueno, zer esan, ez da? Hori da. 8. Kontxako bandera duen emakumea, Erregina itsasokoa, Joan Alijostez. Hori da, azkenen hemen ikusten ari garen izenak, Joan Alijostez, Laura Goldara zena, Maria Mendizabal, Garazi Martin Ugarte, Oian Azerijo, Maielen Arrazola eta Pescador hankekoak zerezanik ez, historiarako kuadrilla, eta halakoetan niri bereziki gustatzen zait. Ordezkoak aipatzea, haientzat gaurko eguna, gazigozoz beteriko eguna eta emozio nasketa belturtzekoa bizten dute arraunla horiek, eta lehen planora ekarri beharreko iruditzen zait, ordezko entostan geratutakoen izenak. Aipatuko ditugu, Nerea Perez, Inder Paredes, Izaro Lestaio, Maria Elisetxea, Laura Josifek, Madi Galdós, Irati Iñarra, Lorea Atxar, Taizpea Peña, eta, bueno, Xabier Arrarasi ere hemendik, besarka da bat, ez da? Hori da, nik uste dute, Xabier Arrarasek berak, estropada bukatuta ere, oraindik susto arpegia zeukala, benetan... Estresakoa! Baina, bueno, beste batzutan poza izaten da, poza eta poza bakarri, baina gaur baldintzak hain muturrekoak izan da nik, eta geure begiokin ikusi dugu, zenbait ordezkarik, beldurra, edo, bueno, une oso latzak pasa dituzten. Pentsa, goizeko 9:30 kale sosketara joan garenean, eta hortxe ibili garenean danak eztabaida, hor bertan bera gelditzeko aukerare hor zegoen, ez pentsa, eta izan dira ordezkariak beraiek esan dutenak nolabait hori ospatu hartzela, esate baterako Galiziarrek ez zutelako aukerarik hemen gelditzeko eta beste egun batean jokatzeko, izan ere esfortzu handia da, eta diru aldetik eta denbora aldetik eta batzuk lanean dabiltza, eta, bueno, azkenean jokatzea erabaki dutela, eta baldintza benetan gogorretan jokatu dela, hori ere nabarmendu nahi dugu, naiz eta nabarmentzen ari garen, ez da? Eta, bueno, okerrik ezean, orain iragarkeentzako tartetxo bat egingo dugu, eta laster izango gara bueltan, hemen Oriotik, eta baita da Pasai Donibanetik zer gertatzen den zuei behar bezala kontatzeko, prestorain arte. Kaixo berriz ere ikusentzule, Orion segitzen dugu, herriko plaza honetan, badakizue, orain minutu gutxi barru, Orioko arraunlariei harrera berezia egingo dietela, eta gu hementxe izango garela, zer gertatzen den berrezala kontatzeko prest, baina eguneko beste harretagunea ere, Pasai Donibanen daukagu jakina, izan ere bertan ere, ospakizun eguna dute, San Juan darrek irabazi baitute, gaur Kontxako estropada elkarren segidan 4. lortuz. Eta hortxe, irudia zuzenekoa. 10 ediziotik, hauxe 10. 4. Pasai Donibaneko batelerek irabazten dutena, eta begira, hemen Orion bezalaxe, hortxe herriko plazan, jendez mukuru, beteta, hor ere uitzen ari dira, lehen izan da bezala. Nola bizi den arrauna, bi toki hauetan, toki askotan, baina hemen ere, bai. Hauek izan dira, beste batzuk ere bai, arraunaren zehazka nolabait esateko, eta zehazka hori batez ere, Kontxako Donostiako banderaren, hortxe, egun horietan, kurruka gehiago izaten du, eta nik uste dut, une hau ere, ona dela, arrozen garaipen honi, oandik ere, balio gehiago ematen dion Ibaikakoen lanak aipatzeko. 4 urtez jarraian bai, baina 4 urtez areri handi bat irabaziz, eta horrek merito handia ematen du. Aipatu behar dugu Ibon, lehendabiziko jardunaldian, aurreko igandean jokatutakoan, Ibaika nagusitu zela, baina lortutako aldea etzela oso nabarmena izan, 2 segundo eta 76 eunen. San Juan ikusi dugu, denbora hori errekuperatzeko gai dela, eta baita segundu gehiago sartzeko ere, baina gaur edo zer gauza gertatu zitekeen baldintzak nolakoak ziren ikusi ondoren, eta edo zeinek eskuratu zezakeen garaipena, errojupeko eran jokatu dela, hori jakingo dute jakina geure ikusentzulek, baina, aukerak denek zituztela, baldintzak berdintxoak ziala denentzako,
eta azkenean ondoen moltatu dena, hause, San Juan izan dela. Bai, eta aipatu genuke, zara gaurko banderaren zati handi bat, bi estropaletan, gaurko, kanporako, frankazko luzo horretan lortu dutela baterele, kanpoan okerrizpanago, mairu amalausundoko abantaila zuten, batelerek, Ibaikaren treniruaren aurretik, eta nik uste dut, hor banderaren zati handi bat, hortxe irabazi dutela. 10. edizioa, hau nesken banderan, eta gizonezkoenak 122. Historian horrelako, gehiagiz baina batzuk gertatuko ziren, baina gaur bezalakoa emakumeen edizioetan ez da gertatu. Zalantzarik gabe. San Juanek gaur ia 3 minutu gehiago behar izan ditu ibilbidea osatzeko, eta horrek zerrezan handia dauka, ezta. Eta hemen Orioko zuzeneko irudia, aizu, kabituko alda jende gehiago, plaza honetan. Bueno, ez dakit, aurrekusia dago, arraunlariak 8 kaldera, iritsiko direla, bai, 4 minutu terdi barru, hortzekan izan dira, hori ere beste usari zahar bat bada, bueno, kondozetik bueltakoan berriro ere zeran gehatzea, hortzekan geratu, antxe Uliden tabernan, osteratxo bat egin eta moko bajan, gaur txampaina hartzearen libre izango dute, eta, bueno, ez da zintzurrak pixka bat guzti eta handik honuntze etorreko dira. Hemen temperatura igotzen ari da, nabarren. Eta temperatura igota dagoeneko baita ere, Pasaido Nibanen hortxe zuzeneko irudia, arrosa koloreak jaun eta jabe, zintzideken beste era batean izan, neskak bandera astintzen, salei bandera hori eskaintzen, eta zuk aipatu oso, 10. ekitaldia dugula, Kontxako nesken banderari dagokionez, lehen da biziko 5 Galiziak, Rias Paisasek irabazi zuela, eta, bueno, hortxe tartean, San Juan darren nagusitasunaren aurretik, Zumaiak ere eskuratu zuela bat 2013. Bai, eta aipatuko nuke, hor, Getaria Tolosak ez zuen lortu Donostiako banderan gainetzea, baina hor, Euskotren Ligan eta urte oso kontuan hartzeko lana egin zuen, Getaria Tolosako taldeak ez zuen zera hori izan, baina ikusten dugu pixka bat, palmareza aztertuta eta bat, nola baitere, aroka, sasoika, zikloka joan dela, eta lehenbiziko post edizioak 2008an hasita Galizia aldera joan ziten, gero Zumaiak irabazi zuen, 2008an nortxe gontzen, osta, irabazi, azken Herriaz Baixasen lortu zuen garaipen hori, eta azken 3 urteetan, iruditan ikusten dugun, arrosa kolorea nagusi Donostian. Bueno, aipatu nahiko nuke baita ere, aurtengo Kontxako nesken estropada honek berritasun bat izan duela, eta hain zuzen ere izan da, parte hartzaile gehiago egon direla, eta hain zuzen ere, oietxek ere aipatu nahiko nituzke, Euskotren Ligako traineru ez gain, beste 4 hortxe izan direla, eta aipatzea merezi dutenak, ezta? Donostiarra bat, Deustu bat, Hernani, Mekos aritu dira, iaz, lehenbiziko aldiz, hasi ziren emakumeen bigarren txanda ere, bigarren bota aldia, tradizional rekuperatuz bota aldia, botatzen hasi ziren, zaituen bezala, iaz, lehenbiziko aldiz 8 emakumezko entreneru izan ziren, aurten errepikatu eginda, zalantzak izan ziren, mailarik ba oteze egoen edo etxe baina ikusten ari gara, eztabaida ontzu horiek atzean geratu direla, eta, Donostiako banderan ere, emakumeak zorionez, ibilbidea egiten ari dela, eta gaur ere kosta muturreko baldintza hauetan, honik atera dira eta ikuskizuna emanaz gainera. Azen horako giroa, Orioko irudiak dituzue zuzenean, argazkilaria balkoi honetatik, irudirik onena bilatzen, eta laster, une batetik bestera, iritsiko dira ona arraunlariak, baina orain, babeslentzako beste tartetxo bat egin behar dugu, eta laster gara berriz ere bueltan, ez utxik egin. Arratsaldeon, berriz ere ikusentzule Oriotik, une batetik bestera iritsiko dira Jon Salsamendik zuzentzen dituen arraunlariak, baita entrenatzailea eta teknikariak ere bai, eta taldea osatzen duten dendenak ona igoko dira, eta bien bitartean, ez dakit ikusten ari zareten, hau, plaza hau, herriko plaza hau nola dagoen. Jendez lepo, denak zai,
protagonistak noiz iritsiko. Eromena, zara, esan bezala 10 urte badira, Oriok Donostiako bandera, herriratzen ez zuenik, eta hor txeru eta zaleak hau herriko, bueno, labait, sarrera izango litzateke, hortik barrena ingo dutu, Ariza kalean barrena, kale estuetan barrena ingo dute hor, bueno, osteratxoa bilbidea. Hor Jon Sarasua izango dugu, hor, herrioan bertan garai bateko arrantza bat larekin. Jon Sarasua eta antzematen dena da, jende asko bai, hoi bezala, baina nik sentimendu berezia antzematen dut, gau jende asko negarrez, urte asko eta asko, banderarik irabazi gabe, eta hori antzematek eta begira. Benito Lertxundi ere, ondagoen arrauntzale porrokatua, Patxi Sarasuarekin eta Antonio Camposerekin, hortxe Olat Zugazti ere, eta begira, Benito ere bere txapela horia antzita, non da bilen, gustora asko. Nola ba, ez da hemen ibiliko, beti egoten da, estropadak bertatik bertara ikusten, ez da? Bai, eta entrenamentuak, estropadak noski, telebistaz, telebista bidez, gura dugu gainera gure kritikorik zorrotzena, oso ongi hartzen dizkiogu gainera, eta estropadak eta gero entrenamentu tentenak ez dizkizutu izango, baina bostetik lau edo bostetik hiru, bai, eta begi zorrotzekin gainera. Aizu, eta hau ikusten nahi naizela baita ere, aurreko gunean ikusi ditun, sare sozialetean baita ere, nola saleak gerturatu ziren azken entrenamendura, ez da? Eta zer nolako jendetza bildu zen hor zubi gainean? Hori da, Jon Saltzamendik ostegunean, bera pertsonalki herriari, idazki bat luzatu zion, esan ez mesedez, iraultzak gauzatzeko, lehenbiziko faltintza sinistea dela, fedea dela, eta mesedez hori provokatzeko etortzeko, eta hemen gauden guk plaza honetan bertan, Molea Baztarrean, lareun 500 lagun bildu ziren, eta horrek ere lagundiko ziren hori etorri. Hor ikusi duguna da, dagoeneko herrian barrena direla, hortxe Jon Saltzamendi, begira. Gaur, sekretu txiki bat esate aldera, berak esana da eta lizentzia hartu dugu, estropada bukatu, zodiaka hartu, kanpora joan, eta eta oiuak eta malkoak eta lertu egin omen da. Berak esan da bezala, eta entzuten ari bat agoneko txarangaren aliro notxa, Iristen ari dira, eta laster protagonistak entzuteko aukera izango du hortxe, atoz, ez da, tren txutxu horretan. Hori da, txutxu trena, Orion udagaraian trena ebiltzen da, turistak eta bertakoak batera eta bestera eramanaz, eta bestela ezin zitekeen moduan, hor Karanberri patroia, guztien buru, bandera hartuta, bandera celebre hau hartuta. Esan da esan ari gara, edizio hau, historikoa izango dela, lehenbiziko jardunaldian, lehenbiziko egandoan, zergatik, zerak, errekor guztiak, hautsi zituztelako, gaur begira ze estropada epiko ikusi egun, baina bandera ere izan diren gorabera guztiekin, asimetrikoa egin dute, ez du, ohiko banderaren tajurik eta itxurarik, eta begira, hemen Orion badira, Donostiako bandera askotarikoak eta ezberdinazkoak eta beste bat gehiago. Aranberria aipatzen hasita, Ibon, patroi honek ere erreskan, okerrezpanago, azken laurak irabazi ditu, talde ezberdinetan. Modu ofizialen 2014, 15 eta 16, Urdaiberekin erestakoak gaur laugarrena, berak 13koa ere, bere gora bera guztiekin, zenbatu egiten du, eta kontxak handi bat, ez dezagun ahaztu, Donostiako estroparen historian, bandera gehien bata bestearen atzetik irabazi dituena, Manuel Larriaga, aita Manuel Handia, gorkak, elkarren erreskadan, lortu duko, laugarren dut. Argi. Gorka Aranberrirekin, historian, bete-betean, eta goiko, urrezko izkiekin, eta goiko historiaren, goiko lerro horietan sartzen edo. Aita Manuelen inguruko erakusketa bat dago gainera, itxas musean, baina, Oriotarratia protagonistak, eta hemen datoz, pixkanaka bada ere, eta gaur hemen asko dago ospatzeko, Jon Saltzamendiren aipatu dozu, esanaz fedea izan behar dutela, eta egia esan 10 segunduko desabantaia izateak horrek ez du esan nahi, ez da pentsatu ere aukerarik ez dituzunek, eta begira ze bertatu den gaur bezalako egun batean, gaurko olatuekin eta baldintzekin. Dagoeneko, hemen izango dira, herriko plazara heltzen, txaranga, txaranga aurretik, zaleak txarangaren atzetik, eta nola bizitzen duen jendea kantari batean.
aurretik trainerua. Hau behar bada, une ona izan daiteke gogorarazteko edo gogora ekartzeko Jose Luis Gozategi, goizeko transmisioan ere ekarri dugu. Urte luzeetan trainerua gidatu duen, atoia gidatu duen, furgoneta gidatu duen gizona, aurten zendu dena, eta zera handia, utxune handia sortu duena, eta gero, Jon Saltzamendiren eskintza, bere aitari, gure ere, Jose Antonio Saltzamendi, aurten joan zaiguna, eta bera, Jonek berak esan du, Jon Saltzamendik ez, Jose Antonio Saltzamendik irabazi du bandera. Goian beude bia. Bai, horrelako pertsonak gogora ekarri behar ditugu jakina, klub batentzako oso pertsona garrantzitsuak direlako, beti daudelako hor, laguntzeko prest, eta hori gogoratzea ez dago sobera. Bueno, hemen trainerua datorrela, irudietan duzue. Mantxo asko, jende artean, hortxe, pasare irik ezenek, mantxo asko, eta hoxe, askok eta askok amestutako unea. Lehen aipatu dugu 10 urte, banderarik irabazi gabe, 2007an. Ekarri zuten Oriotarrek, azkeneko herrira, historiako lehorterik handiena, 9 urten jarraian, 1983-tik, 82 hor 9 urte, pasa ziren banderarik irabazi gabe, 2007tik 10, pasa dira, eta historiako lehorterik handienarekin bukatu dute gaur Oriotarrek. Minik hartu gabiliko dira. Gorkaran berri. Horrek ez dago etxura honik, Aldape. Gantzan egiteko ez behintzat. Baina, bueno, posi daude, eta seguro asko Paco, Jan eta Edan egingo zutela, eta merezi dute baita ere alako egun bat, oso zorrotza baita arraunlarien bizitza. Izango ez da, eta gaur, sentimendu guzti horiek lertu egiten dira, Aran berri aurretik, Arruti Aldape, Kandor horiarekin, bigarren toztan, hirugarren, hor da bilena, Jon Albizu, 2007an, garaipena lortu zuen kuadrilatik, geratzen den, esatea, errealitza, izentziartuko du sobreviviente bakarra, horraxe. Jon Albizu, Zarauztarra. Lehenago, Zeba San Sebastianen berarekin egin ditu eta esaldi, eskaintza berezia familiantzako, zenbat aguantatzen dutelako, astebururo planak egin ezinik, eta bueno, Baskariare eta Janare zaintzen oso gogorra da, bizimodu hau. Bestea, aurreko pagoi horretan ikusten duguna, Endika Alberdi, Pasai San Juan dik etorretako motila, hemen bakarren batek erotu behar du gaurren. Hau da festa hau, txutxu barrenean, 2007an, autobus, kanpotari gabeko horrelako batean, etorri ziren Orioko arraunlariak, neskak ere bai, nesken trainerua atzetik, eta herria bonexek bizi du. Arraunak, ametsa hauze du, Donostiako bandera hori bakartzea, eta gaur amets hori gauzatzen ari da. Neskak ere bai, hor okerespan abonadeta agirre dugu, ez? Hauze da ba festa lehertzea. Hauze alda alirona, gazta. Alirona, bueno, txikitan ere hitza ez harrera ez erreziben du, alirona, deitzen zaion, aliron, Oriotarren nagusi, dio kantak, eta behin eta berriro hori segotzen. Diez hau bat biru lau, izango litzateke herriko txarangan joa, eta orain, hortxe Ibon Uegun presidente dela hortxe ikusten dugu, Gorka Aranberriren aurretik, bera presidente dela, lehenbiziko Donostiako bandera du, Oriok bera presidente dela, azkenekoan Ibon lertzen di, zen Orio Arraunakarteko presidente gaur estropada bukatu denean, Ibon Uegun ere, lertu eginda, gizona, antxe ordezkarien armailan, ez da gutxiagorako, hemen lana jende askok egiten du, estamentu askok, eta norez baita zuzendaritza batzordeko kideek ere, eta haien buru, Ibon Uegun, eta beira, Gorka Aranberri, jende artean, Uegun bera bidea egiten. Hala behar du, presidente aurretik. Patroia ondoren, banderarekin. Aldape eta gero datorna, Oier Raizpurua, esan behar dut, Oier Raizpurua handia. Piraguismotik, arraunerako pausoa, duela 8 urte eman zuen gizona, goi mailako, olimpikoa, eliteko kirolaria, gaur barruan, urtean sartu ibili da, eta begira. Ez dakit jarraituko duen edo ez, baina piraguista handi batentzat ere,
bere ibilbidean zekinda jarri duen. Bueno, hortxe ari dira arraunlariak jende artean, elkarri besarkatuz, txalo artean. Jendea karrigarria da hemen, udaletxeko sarrera honetan, jendea kukitu egin nahi ditu, Jakina. Hauxe du. Eta inguruan ume pila batek eta hor ikusten da, bueno, ze transmisio eta emozioen transmisio hori, bete-betean. Beste celebrekeria batera aipatuko nuke, lehen herrira etorri garenean. Gaur, herriko apaisak ere, erabaki omen du. Bai, ez da jakin duenean, herriko treneruak, bera Zumaiarra da, sortzez, eta jakin duenean, bandera Oriok irabazi duela. Bueno, herriko kanpaiak ere, hortxetin bini da mala jarri ditu. Egin omen duelako alkatea, Orioko alkatea Ciudad de San Sebastián zegoelako eta zin izan zuelako bolanderak bota, botatzen omen ditu bolanderak Oriok lorpenak egite dituen bakoitzean. Eta orduan nola alkatea ez zegoen hemen, kanpaia jo ditu. Hori da, kanpaia jo ditu, bai jauna, horra begira. Aminekin lortzea ikusten dugu, Xavier Manrique, hau gaztea, Altxerri Lizarralde, arrolari Kastaldiordeko semea Martxil Aldai, Xavier Arregi, Arratola, urto zoan zehar, lesionatuta egon den, hori Arrizabalaga ere bai. Guztiak bat eginik, hemen, garaipenan hemen txedatoz. Pizkanaka, balkoi honetaraino. Bigarren solairuan dagoen balkoitik, aztintzen da hortxe herriko alkateak, harrera, Jose Angel Saldua jaunak, zinegutzi guztiak hementxe, batzarraretoan sai, eta hementxe Gorka Aranberri. Gaur hau ere lehertu da, lehen nigo nueguna ipatu dugu, Jon Saltzamen dire bai, baita Gorka Aranberri ere. Eta zer esan duen, goizan Xabier Randuzari eginiko adierazpenetan arranpalan, bueno, aste honetan bizi izan duena bezalakoa, ez dela inoiz bizi, herri hau, onerako eta txarrerako, arraunari dagokionez, berezia dela eta berak sentimendu horiek bizi izan dituela aste osoan zehar. Nahikoa esan du orduan, Aranberri. Josu Indo, ez da errobiko mutil bat urte luzeetan zehar, hortxe ezinik gaurko egunaren zai, ibilitakoa. Malkoak, herria, malkoak dana batera. Emozioak gaur, emozio handiko eguna da. Eta hemen argazkia egingo dutela, mural honen parian, ez? Historia daukala. Horixe izaten da, usadioa hemen bandera lortzen bakoitzean, kuadrilla guztiak, hemen atzean dagoen infografia horren aurrean jarri, bandera atzean, eta guztiak aterako dute bandera, gero txampan pixka bat pixkatez, txampan desente, horretzen da prestatua du, herriko udaltzain buruak, eta gero, benetako hemen ikusten dut momentu gorena, unerik gorena, Gorka Aranberri, banderarekin ateratzen denean biziko. Horrek estan da egin behar duela oraindik, Zalantzari gabe, gaur gainera, umei, nolabait ere, aldiron eta harrera den egunetan, ohiko banderak direnean, hemen umei mordoa izaten da, gaur galara segin dite, bestela hemen guztiak eldirateke, sartuko, hau arraunlarien unea da. Eta hementxe dira, gure balkoitik oso gertu, hori ere zen behar dugu, eta laster, argazkiaren ostean aterako dira, bandera hori herritar guztiei eskaintzeko, hor Jon Saltzamendi. Esposito jauna, hori barranak hartako presidente izan. Malkotan ari dela. Bai. Ez da gutxiagorako, Hortxe, Orio. Saltzamendik, bere Oriorako itzuleran, Zarazko bandera irabazi, Donostiako bandera irabazi, ligan 3. Benetan, itzulera, gogoan garria. Eman aldu Oriok, nahi zuen jauzia. Eman aldu. Zalantzari gabe. Orion bandera hau, eta Zarazko bandera irabazi zuenean eta aurretik ere, ikusirik, Orioren aurtengo niretzako lorpenik handiena izan da, benetan, errealitatean, banderak irabazteko lehia horretan sartzea, hori sartu da. Urte hasieratik, bateletan, zortzikoan, treneriletan eta bat, treneruan ere, joera hori indartu eginda, ligan Portugaleten irabazi zuen, Donostian ere bai, Santanderren ere bai, Zarauzko bandera, ligako bandera preziatuena, irabazi zuen, eta gaur aurtengo une
urteko goangarri honi, ginda jarri diote. Bi estropadaren faltan ez dezagun ahaztu. Ez dezagun ahaztu. Hurrengo astean liga erabakiko dela eta liga erabakitzeko garaian Oriok epaile lana jokatu dezakela, argi eta garbi. Urdaibaik, Hondarribiak eta Urdaibaik daukaten borroka horretan. Bueno, zalantzarik gabe gune bereziak dira hauek, Orioko familia guztiarentzat eta ordezkarien armaia normalean egoten diren lagunentzat ere bai, hortza ikusi dugu Iñaki Arostegi, Zigor Gazpio eta oso pozik agertu dira jakina. Ateratzen ari dira pixkanaka balkoi honetaraino, hortze Uegun presidentea, barruan oraindik ere salsamendi, mutilekin hitz egiten. Eta kanpo aldean zaleak animatuz. Lehengo udaletxe zaharrak, balkoia handiagoa zuen, bere laukizuzen osoan, bulta ematen zuena, eta hemen ez dakik gaur, Sara, denok abituko tegaren. Horra Polko Aldiz, Algortakoa eta Alexander Esteban, ibilbide luzeko arraularia. Lehendabiziko urtea dute... Biek ere Orion, Galdiz, Portugaleten, Kaikun eta Zierbenan ibilitakoa. Eta hemen herri osoa kantari. Benito Lertxundik, propio garaipenak ospatzeko sorturiko kanta bestuz. Azenolako irodia hemen goitik, hor bekaldean, jendea, abesten, gora begira. Oraindik ez dira banderarekin aterako, Ez, momentuz ez, baina une batetik bestera. Berzaitzazkue eta Jon Agirre Zabalaga, Lizarran. Berzaitzazkue, aten Gorka Aranberri, eta oraintxe banderarekin. Oraintxe bai, hauze daunea. Hortxe dugu, Gorka Aranberri patroia bandera astintzen, eta herria zoratu eginda. Hau da eromena, begira balkoiak eta Zoratu eginda. Hau da, ambientia. Eman behar dio bakarren bati, Hau da irudia, Jaun Andreo. Jon Albizu, orain bandera hartu duek izona. Jon Albizu, astindu Moteo. Biak ere zarauztarrak, hori du zarauztar, Orioko treneruan. Albizu, 2007tik errepikatu den bakarra. Josu Indo. Hemen ez dagoela tokia denentzako, Josu Indo, hau ere arraun elkartean, urte luztean txiki-txikitatik, beko kategorietan nazitako dutela. Ea orain, hau nor dugun, Inigo Mujika. Malkotan Gorka Aranberri hemen duraldamenean. Une gogoangarria benetan. Berzaitazkue. Hau ere, zarauztarra Albizu, Gorka Aranberri bezalaxe. Begira, zer nolako patxararekin azken urteak, Urdaibain egin ditu, Azkuek. Haze posa, Hoi erraizpurua. Ondera azten du, garaipen ondiak lorturiko mutiliak. Hementxe, esaten nuen irudi hori, Gorka Aranberri malko batean. Ezin emozioa kontrolatu, eta zertarako kontrolatu behar da. Horrelako gunetan, honena eta oso azkungarriena, hori denak askatzea. Unai Etxeberria, Josu Indo eta Inigo Mujikarekin batera, horre azken urteetan, urte gehien, denborandik gehien, osatu dituen mutilea. Haze irudia. Martxel Aldai, bandera azten duz. Zer duen, arraunak zer duen, askotan galdetzen digute irudia ikusi besterik ez dago. Pasioa eta emozioa. Xabier Arregi Arratola gaztea, Orioko arrobetik sorturiko. Azkeneko gaztea. Hau, txerri edo marrekin. Ekin durtzen. Nik ez dakiz zer duen arraunak, Ibon, baina nik esan behar dut ere harrapatu egiten duela. Zeharo gainera. Unai Lizarralde gaztea. Eta estropadari jokatu. Iñaki Elortza Itziartarra. Zumaian hasi, Santurtzin ere,
egin zuen honek, 2 urte, 3 urte egin zituen, eta iaz, Donagri Zabalagarekin batera hori etorri, bere ametsa egi gaur bihurtu duena. Asko eta asko izan dira, horiok historian zehar lorturiko banderak, denera 32, Ibonek esan du hasieran, urte honetan 30 besterik ez zituztela, besterik ez, nahikoa marka handia dela, baina aurten 2 bandera irabazi dituztela, hori ezin ukatu, antolatzaileek errekonozitu egin dietelako 1989ko bandera hori, eta beraz, dagoeneko 32 bandera dituzte. Hurrengoak, alegia San Pedrok 15 ditu, eta pentsa, zenbat urte pasatuko diren, halako elkarte batek, hainbesteko marka, edo bandera irabazi arte. Bai, zara eta zuzenketa bat egin beharrean gara esan dugu. Karanberrik 4. kontxa duela, 4. jarraian, baina 2011an ere, Donostiako bandera irabazi zuen, beraz, eta modu ofizialean, Gorkak 5 ditu, gero 2013an hor badakigu segura bere izan ziren, Gorkak 4 jarraian, eta 2011korekin 5 irabazian. Bueno, ez dagoela tokirik herriko plaza honetan. Jon Saltzamendi oraintxe, horra Jon Saltzamendi. Iaz gaurko egunarekin Bermeon ginen bi zara. Egia da. Eta lan berri, eta berri zaitezko, Bermeotarrekin. Bandera azten duz ikusten. Horain lehertuko da, Txalo aurrena Saltzamendik. Aitari begira, Jose Antonio Saltzamendiri eskaintza. Azten duzak izona. Hori da posa. Entrenatzaileak, eta nola egongo da beste entrenatzailea, Joseba Fernandez, gaurko honetan. Kirolaren beste aurpegia gaur. Begira, Saltzamendi, Joseba Fernandez transmisioan esan dugu, txapelarik ibiltzeko iturarik bagenu, kendu egin beharko genuke, egin dituen adierazpenengatik. Gero, jakin badakigu, estropada bukatu, transmisioa bukatu, banaka joan da, Orioko arraunlariei, ostekoa luzatzera, kirolari handi bat. Eta bide batez, Hondarribiarrek, egindako adierazpenak ere, azpimarratzekoak, Frantxisek bezala Mikel Orbañanosek, kalearen ingurumariaren zera horrekin galdetu nola zantzen, bai, kalea txarra baina arraunen ez diago egin, zorionak horietan. Kirol honek sortzen dituen okazio eta kalapita guztiak aintzat hartuta, benetan posa ematen du, bai, horrelakoak entzuten. Bueno, festak hemen segitzen du, eta lankideok ondo baderitzozue, elkarrizketak egiten hasiko gara. Eta hortarako, hemen dugu Ibon Gaztainazpi, ia arraulariren bat harrapatzen duen eta gure txoko honetaraino ekartzen duen, izan ere, balkoi honetan mugitzea beretan zaila da. Eta bueno, herriko danak banderaren zain eta hortxe dago bandera, iritsi da, puntxu-puntxuan iritsi direla esan behar dugu arraunlariak eta hori ere eskertu behar dugu. Orain txampana astinduz eta balkoitik bera botaz. Ez dakit, entrenatzailea entzuteko aukerarik izango dugun, baina bueno, bien bitartean, Ibon Gaztainazpi lankidea, Gorka Aranberri patroiarekin dago, eta berarekin egingo du orain elkarrizketatxo bat. Aurrera, Ibon! Ez, basara oraindik ez, beste, Gorka Aranberri hementxe zen, gure ondoan, baina esan dit, Ibon, barkaida momentu bat, komunera joan behar dit, telebista aurrerako malkoak lehortzera. En fin. Beraz, pare bat minutu eman Mercedesara. Ez daukagu presa hondirik. Gorka Aranberrien zaino gongo gara. Momentu hori ere respetatu behar dugu, eta beraz, bueno, hemen momentuz balkoiko irudi hau ikusten segitzen dugu. Ikaragarria da, ezin ukatu. Arraunlari guztiak danak dantzan. Irudiak berak hitz egiten du egia zan, askorik ere ezin da esplikatu. Hortxe Orioko arraunlariak pospozik
seguru ospakizunek luze joko dutela gaurko egun honetan. Iborek berak esan digu lehen, ze festa egongo den gero hemen. Eta ez da gutxiagorako, hemen bildu diren lagundanak gogotsu izango dira festarekin segitzeko. Bai, Txara. Aurrera, Ibon! Bai, hemen gure ondoan, bakoiaren beste aldean, sekuestratu baitu egin du une baten Gorka Aranberri. Gorka Aranberri, zorionak, eskerrik asko, gurekin egoteko parea minutu hartzeragatik. Zer moduz, negar eta negar, egun osoan, zer pasatzen da zure barrutik? Lehen abizikoz eskerrik asko, eta ez dakit, beti izan da hori jo arraunan zehazka dala, eta gaur ikusi besteik ez da, eta honek barruak ikutu izkit, beste garaipen batzu, baino ez dakit, hola lortziak eta hemen lortziak beste zerbait daka, eta ez dakit, momentu batzure zailak bizitzen naiz, eta Bosgarren garaipena, Gorka, estropada bera, gaur, nola bizitu izan duzu? Hortxe, kanpora Urdaibe eta biok brankaz branka, horrentxe zuentzat, gero ondorentzat, estropada puskatu da, 16. minutuan, zer gertatu da, olatu bat beste atzetik, olatu bakarra, nola, une hori nola, barrutik, nola bizitu izan duzu? Ez, kanpoaga bagenik egun, balkaz jositak ginen da, bagenik egun kanpoa, Urdaibe oso ondo jungo zala, ordon batillo festa ez da normala, eta guk inbergen heldu, eta nik uste kanpoaga, esan dut, kanpoaga estropazio, kanpoa zio estropa mutilak, eta kanpoaga induen espektakulua, nik uste barroa baino meritu ondilo bazala, kanpoaga induen lana, Urdaibe batei olako kondizioetan eustia, eta bigarren kaletikan, urte guztin jasan izan dugu kale honetikan irabazten ibili gala, baina gaur laugarren asko nahiko zuen eta bigarren kaletika irabazi dugu. Eta kanpoa nik uste kriston lana indula ekipuak. Gero barrura? Eta gero barrura ziagoa espaldin gabe jungea, ikuste ginen alperrikan ez, baina lan asko iketzula ingo eta konfiantza beginu espaldin gabe ere ziagoa gana eman genula eta nik uste beak fallatu dela hortan, eta askotan esatea ziaboga bakarra izatela kontxa, baina erabaki garria, eta nik uste erabaki horra izan dela. Atzetik sartu eta nik uste aurretik atea gala, eta gero barroaka ikusi dugu, gu bigarren kale ginen margen handikan ez, 0 alda etortzeko, hasieran ipurdi pixkateak utzenekin joan Urdaibei, eta olatu batzuk aprobetxatu ditu, baina gero erdila bilatuz berriz, urreatu intzaizkigu, baina honi lasain itzan mutilak izton lana iten aizian, bazakiten 6 mertzuen, eta isla pare hortan 17. minutu, 18. minutu alde horta berriz olatu ipurdu jarri jounen, hoi gehiatuko zunik anetzeon. Koimailako kuadrilla honditan, ibilizara, bakutza pere ezaugarriekin, kuadrilla honen ze pere izgarri, ezkin garratuko zenuko? Askotan esan dilet, diferenteak dira, kuadrilla diferente dira. Han oso agresibok, hemen golpe asko jasotako mutilak zian eta honea tortzia peligroso esan. Baina demostratu de ikasteko guak intzebela, behan jemarrun bat zehola, arraun asko zehola, eta atea zileu, disgusto askokin jundia, askotan etxea, entrenanetutan herrita asko jasota, eta gaur arrola askokin izan dilet, atea berrezitxon, zuen honen atea berrezitxon, askotan disgustoa, baina atea berrezitxon eta pena mezi izan du. Eskaintza berezirik? Eskaintza berezi asko dazkat, danak ine ez akordatuko, baina nik uste beak enterituko dela. Lankide bat bakator, momentu txarra pasatzen ari dana, oier, familine bai, familin hor, Andren gurasok eta ez gehi momentu horna pasatzen, baina nik uste bone kiston indarra emago jela. Eta hala izan bedi Gorka, zorionak, eskerrik asko, gurekin urte osoan eta urte abetan azaldureko guztiagatik, eta gozatu, garaipen handi hau, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, Ibon, azten nolako adierazpenak, azten nolako... Ez dakit, alaitasuna, tristura, dana batera elkarrekin. Bueno, bien bitartean hor, balkoian, segitzen du festak, ez duetenik.
arraunlariek hartu dute hitza. Eskerrik asko etorri zaren guztini, joitza zaten dini, hori otan guztini ditzaten gara, eta Aupario! Eskerrak emanaz. Denei, entrenatzaileari, Orioko herriari. Gorka, Messi eta hostita, gorka, dena fuera da zen, eta gorka, hola bai. Eskerrik asko. Bueno, Ibon Gaztainazpi lankideak beste protagonista bat dauka. Zuk eskatu hitzara zai, Ibon? Bai, hementxe daukagu, Jon Agirre Zabalaga. Lizarran, itziartara, Zumaian arraunaztako mutila, gaur 40 urterekin, Donostiako bandera, hainbat urte luzez, horren atzetik saiatu zen gaur lortu du, eta hementxe gure ondoan. Lizarran, zorionak. Eskerrik asko, Ibon, eskerrik asko. Zer moduzago? Sinistu ezin egan egia esan, emozioz bete eta hainbeste urte ametzetan inda justu momentu hau noiz etorriko eta bitu, gaur haiatuek. Eta pentsatu ere bai, sekula etzela iritsiko. Dudik ez. Beti honen atzetik handa, zaten nuan beti azkeneko urtia, da ikustezu beti ekipu dola eta saiatu gaitu beste urteo da, saiatuko gaitu da bitu. Ez etzitze horrek zeik hartzen gehiago rekompensa, ez? Bestela etzan hau hemen egongo eta oso unkituta gaurko egunakin. Estropada, nola bizi zen du, Lizarran? Estropada bizi, nik garbinekan gauz bakarra zan, kanpoko ziago eta bestiekin aliatu ergenula, eta gero, igual ez da ondo, baina patroia osona gau, eta barrura banekin guri eite balde ima genuen, gorkan gidaritzapian oso ondo ekarriko gintula, eta nik uste dalaz izan dela, ez? Nazan gorkak demostratu patroion badala, gukin deun nik uste guri ere ondo indula barruraka, eta disfrutatu. Esatean, estropa bat irabazi eta disfrutatuz, barruak aiau helmugara, oso guztua. Eure parean, palka bat, puskatuta zintzilik ere ekarri duzue, ire burutik izaldu pasa. Ura, zarpazo bat eman eta bertan bera gotatzea. Pasa, baina lehen urtine justu arrauna atea eta ibili nintzen komeritan da pentsatu dut, aia hostiaz. Ez di molestatzen da, segizak, traboikan desearin gabe segi aurrea eta holaz izan da junda, batea eta bestea, baina ez du molestatzen da antxe junde, aia fuera. Eskaintza berezirik, Lizarran? Eskaintza berezirik jende askoi, ez? Family jai, ez? Azkenin, oieia atzean launtzeutenak, Andria laume, gurasuak, anaiak, eta nola ez, arraunian izan ditu dentena hori bai ez, Lucia, horri Gaztainazpi, eta aizperroi bai ez, azken izan dienik eukit aukera arrauni zeitziko zuei esker eukiet, eta zuek ere bakazue hornetzako parte txiki bat bakazute bai, eta jende asko zeka, baina gehi matoi eskentze ziet. Urren urterako, ustekotan hemen itzean, gaur aldateko alda iritzia. Ja, dudatan sartzen nahi nago hain momentu honetan, baina baintzeki ni uste jat geho gotzian pentsatuko dula, eta berze pasatzen noendik aetzeki. Eskerrik asko, Lizarran, zorionak eta gozatu, gaua eta biharkoa. Eskerrik asko bai zu. Teatro bat, nik aurten 12 urte eman ditut arraunen Oriotik kanpo. 2005-etik 2017 arte, urte asko dia, gauz asko pasadia, eta bakoitzak beria damaki barnen, baina nik aurten zerbait sentitu balimaet udara hontan, da zuedanok, Oriotar zaletanok behintzat, animoak emateaz gain, beti erakutsi dezuen irabasteko grina horrez gain, zailtasunak rekonozitzen de jakin dezuela. Bestek irabasteuenen rekonozitzen jakin dezuela, eta irabastiak dun zailtasuna ikusten ikasi dezuela. Baina nik hortan ez dekat meritoik. Hori, 12 urte hauetan besteak beste ikasi dezuen zerbait da, eta hori transmititu duna ez naiz ni izan. Hori transmititu duna 12 urte honetan hemen ondian arolarik, eta bate bat, ondian entra horrek, Aizperro eta Igor Makazagak erakutsi dizue, eta haien lana aprobetxatuz, horren segira bat izan da, irutu zaitelako, zueke parte izan bertzen nuela bandera honen bila generaman lanen, eta bandera honen bila sentitu nahi genuen sentsazioakin. Hemen danok batez balimagea,
hor kanpon nik ezautzi dut eta kokodrilo asko daude, eta gizon onak eba daude, ekipo fuertek eba daude, eta hori erakutsi diazuelako okurritu zitzaidana, eta zuen erantzuna, paregabia izan zen, eta horreke kontatzeu, eta seguru gaurko azkeneko lan minututako 3 olatuk, zuen bultzadagatik izan dela, eta horrexigatik, mila esker denok. Eta benetan bukatzeko, gaur, partiak esatezun, itxasuaz gain, ebi asko inberomentzun. Goizen atzalden da hoine, Jesu Kriston ebi pila inberomentzun. Inaldu apena zebiti. Baina, tanta batzuk noiz baiten erori aldia. Oiek zertzian, ebila, ez. Hori jotarran, zuenan, da bati bat, hor goran dauden danan, malko, besteik etzian. Aupa horio, da gozatu! Nola dakien barruak ondo ukitzen, Jon Salsamendik, hemen danak malkotan utzi ditu, kokodriloak eta jende honak aipatu ditu, denetik dago mundu honetan Jon, eta honenekin bakarrik gelditzen baldin bagara askoz ere hobeto. Gure lankide Ibon Gaztainazpi saiatuko da berarekin hitz egiten izan ere Jon Salsamendik beti dauka asko kontatzeko, esperientza handiko gizona da, Astilleron ibilitakoa, Bermeon ibilitakoa, en fin, berak planteatu bezala, hause zen helburuetako bat, eman du Oriok aurrera pausu bat, eta nik uste dut urratsa eman duela, eta bueno, hortxe, zorionak eman behar diegu baita ere Jon Salsamendiri lortutako guztiarengatik. Eta saiatuko da orain, Ibon Gaztainazpirekin hitz egiten. Hortxe aldamenean dauka, aurrera Ibon! Jauna, hemen txegur ondoan, Jon Salsamendi. Lehenbizikoa Jon, zorionak. Eskerrik asko. Iaz, egun honetan Bermeo ginen, horla goxe beste elkarrizketa batean, urte betean, nola aldatu diren kontua, bueno, behar bada beste ez, kuadrilla bai, kolorea ere bai, ez dakit nola ari zara bizitzen Augustia, azkeneko egunabek, Kontxako bandera, sekulako Orion izan den Lehorte amaierari, haundinari, amaiera eman da, zure barrua, nola dago, nola ari zara bizitzen gaurko eguna? Gaur barrua arraro dabil, ze eguerdiko ila ordi bikarte barrua oso zentratuta egon da bere lanen, eta gauza asko egiteko, egia da behin helmuga jatu gehanen, bueno, beste gauza baten pentsatu berdala, ez da ospatzen, baina ospatzen baino gehiago nik uste dela sentitzeko momentua. Sentitzeana adierazten ez da erresa guain, ez da erresa, estropa nola jundan ez da, urte guztila izan da honen atzetik ibilitakoa, isilikan, baina honen atzetik ibilitakoa, aste guztila horren islada oso konkretua izan da, atzetik jundare konfiantza osoa genuen, algenula, baina oportunidade txiki hori aprobetxatzeko dana ondo inber genula, eta itxoiten ez egon. Orduan, hainbesteko lana konzentrazio izan da egun hobetakoa, momentu honetan nomendikan pixkat aterrizatzen gaudela. Bestela, ongietorri jagatik eta hori, nola ez, karo, nahi hoen juntatzen, azkeneko 3 urtetan, 4 urtetan Bermeone halako xarrerak izan ditugu, oso unkituta sentitu nesena oso ondo tratatu jelako, baina, karo, hemen nahi gabere gauza asko etortzea burua. Familia artekoak, nire personalak, kirolarlokoak, hor jotarra naiz, hor jon jaiua naiz, hor jon bizi naiz, hor jon nabil eta zesango ez du bai, zuk ez dakizunik, baina... Emaitzak berak aztertuta, Jon, azken urtako emaitzak aztertuta, datu hutsak. Emaitzak eta arrauna behar badaku baino urrunagotik jarretzen duen norbaitek pentsatzeko modukoa. Jon Salsamendik ukendu magikoa bilatu du. Irailera ondo aliatu nahi dut, irailera ondo eritxi, ez aurte makarrik, azkeneko 4 urtetan. Ez da ukendu magikoik. Azken finen, nik saiatu naiz urte hobetan, nire batzuk metodo esatu, baina hori gehiagizko hitza irutu zait, laniteko era bada, konbentzimentu bat da, eta nire sekretoko bat dala, ikasietela bilatzen detenari egokitzen. Ni ez naiz sistema radikal bat duen entrenatzaile bat, eta ni nora jun gauzako leituk. Nahi gustatzen eta horrena pixkat observatzen zer don, eta nik nire reflexio egitet eta etekinik handiak nola atera dezaketen. Teknikoki, fisikoki, jarrera aldetik, udaran estrategikoki, baina beti ere
garantizatu nahi izaten dut irailera ondo iristea. Horrek askotan erakartzen du gauza asko hipotekatzen diala. Udara honetan gauza asko hipoteka ditugu, edo ez? Bakutzak pentsa dezala nahi duna, ni baki zebide segideun da gure zorioneako helburua lortu deu, nahi genuneran, itxasuan laguntzakin, baina itxasuan laguntza izan bali madugu, itxasua errespetatu, abendutik itxasua errespetatuz, itxasuan lan asko indeulako eta bertan oso eroso sentitu gehalako. Estropada bera, Jon, bigarren kalea, Urdaibaik lau, Hondarribia lehenbizikoa, segituan puntetakoa Hondarribiarena espero zitekeen behar da, baino, gero errekuperatu ezenik, kanpora bikain, Ziaboga aparta, nola bizizan duzu. Eta hor, uarte aurreko minutu terdian, orduan hasi da hori otartea zabaltzen. Estropada beraren analizi bat eskatu nahi zu. Mila detalle esan nitzazke guain, baino nik uste pixka folklore utza izango litzakela, pixka ez tegit. Oain dikane polito saltzeko produktu, ez tekau ezer esaldu berrikan. Guk gaur estropa premisa zan, gaur aurkaririk ez dago, gaur itxasuago. Itxasuan moldatu berdeu, itxasuan imerdeu, itxasua lagun izan berdeu. Aurkari balimako itxasua jai deu. Hori filosofalmente esan da, baino ja pixkat espezifikoki esan da, kanpoa berdintzitzaiten, 8, 10, 5 segundu aurretik edo atzetik, berdintzun. Kostilloa zen kanpoa garbi iristia. Garbi gabe alegia. Bai. Txalupa hortako prestatu deu, arraunak hortako prestatu ditugu, taldian kokapena hortako prestatu deu, apustu a todo o nada izan da, eta ja beroketatik oso eroso sentitu geha. Kanpoa urrutia jungea berotzen, rodatzen ez genuen urtante igartzen, eta aurreneko premisa hori zan, atzetik aurretik, baino garbi kanpoa. Behin buelta hartutakon, kuriosamente Ziaboga bikaina indeu, espaldiatzeko agarronik gabe, aldatu indeu, 3 babor ziatzen, aurrekala ja estrigorrea pasa Ziaboga aurretik, Ziabogan launtzeko, baina arron txikilik ez. Arron txikilaen bazu zan gaur. Bai buelta hartzeko, eta bai aurrekala ja estrigorretik arron egiteko. Garai baten bezala arron txikila ezin dalako ureta gota. Hori alaxi pentsatu deu, esan dizuena, kanpoa garbi jutia, garbi jungea, barroaka poparen konfiantza genuen, eta merituik handien esan deu, azkeneko metro arte, 2001eko estropa askotan aipatu dituet, azkeneko metro arte, ojo, aurretik junda, ez dut iuju bat aitu nahi, eta atzetik junda, ez dut ze pasatzea hemen aitu nahi. Segi, aukera izango duta, nivelatuta balime ostea aukera izango deu. Ondo azigea bueltan, Bermeok bere lanare aizan iten, horre igeldo pasatxo harrapatikue, baina dinamika onakin gemiltzan, da momentu hori izan da, etorri aldila ikusi deuna kanpon, serie bat, 3 olatu, ez dakit ikusi deun, o amestu indeun, baina gorka, atzen, serie badakak, que se suiciden, que se tiren, aurreneko olatun, hori hartzen baetanak hartuko dituk. Ez ati harreza da, hor hartzen baetanak hartuko dituk, eta alaix izan da. Mutilak ondo zaudelako, arronen ondo aizialako, eta ondo irakurri deolako, baina oitan aiteko, konzentrazioa, eta arraunketatik ateratzen, ez ateratzen saiatzea. Hori, abendutik aia lantzen, era askotara. Eta nik uste horrek eman digula. Bi hitzetan, gaur ez dugu estropikin aukarian kontra. Gaur indegu estropa, itxasuan, hasieran esan daiteke kontra, baina guk saiatuka itxasuan alde, itxasuakin arraunen iten. Eta horrek eman digu aukera, bestela guztiz ezinezkoa zan. Ederki Barion, eskerrik asko, aurten ere, beti hementxe gure ondoan, egoteagatik eskatu dugun bakoitzean. Zorionak eta animo, Jon. Horren gortean ikuste gian nolaxe. Venga, Jon. Baina horrela den, Jon Salsamendi entzun berri dugu, Orioko balkoi honetan ez dago inor jada, barruan daude, baina Pasai Donibanera egingo dugu salto orain, bertan ere sekulako giroa egon delako, une batetik bestera ikusiko ditugu irudi horiek, lankideak alduzunean, hortxe, Pasai Donibaneko irudia, neskak balkoian zirela, eurak ere bandera hori salai eskainiz. Bandera astintzen, kalekira egin eta gero, arraun elkartetik abiatu dira arratsaldeko 7:00 eta hortxe, azken irudia, azken helmuga udaletxea eta balkoia eta bandera sale guzti hoiei eskaintzea. Protagonistak entzungo ditugu orain. Bueno, hementxe da gure ondoan Maialen Arrazola San Juango entrenatzailea. Maialen, momentu hau gozatzeko dira zorionak. Eskerrik asko. Ondai guztu, estropada ikusi dugu nolagoa izan den ospakizunare ederra. Egia esan, herriak egiten digun ospakizuna oso handia da, eta ez dago hitzik hau dena deskribatzeko. Eta goizean ikusi zaitugu, tentsio handiarekin,
baina orain dana denbora urte osoko tentsua askatzen ala. Bai, eske agia esan, hain temporada ona egin ondoren ez, Kontxak ez irabazteak ematen du ez dela temporada handia izan ez, baina gu bagenekin temporada oso ona eman degula eta Kontxa zankin da bat ez, baina eman beharreko pausu bat, orduan azkenean presioa genekan gure gainean, eta batez ere nik nire gainean. Aurreko urteetan Etxabek dena irabazita gero, nik behintzat minimo berdina egin berko nuke, eta orduan presio hori nekan. Laugarren bandera jarraian ekarri dizute herrira. Bai, laugarrena. Ematen du azkar esaten dela ez, baina asko gozatzen dut lan handia dago. Eta lan handia da, hemen Anderrek eta lehenago egin zuten lan guztiagatik, orain frutua oraina agertzen ari da. Zoriena berriro eta gozatu eta ondo ospatu, Maialen. Bale, eskerrik asko. Bueno, nire ondoan beste protagonista bat, kasu honetan nesken artean, emakumeen artean bandera gehien irabazi duen emakumea arraunlaria, Andrea Ubina, 8 Donostiako bandera irabazi ditu, erretz esaten da. Enhorabuena, Andrea. Muchas gracias. Diciéndolo, 8 banderas de la Concha, ahí es nada. Bueno, estoy súper contenta de haber conseguido esta tercera bandera con San Juan y bueno, solo agradecerle al club, al pueblo y a todos los que hacen posible que esto siga adelante. Ganaste 5 con Galicia y llevas 3 ya aquí en San Juan. Sí, esta es mi tercera temporada con San Juan y muy contenta. Esta ha sido la más difícil quizás, la semana con mucha tensión, ¿no? Igual la que mejor nos ha sabido, porque llevamos una semana con dudas, nunca habíamos llegado a la segunda jornada por detrás. Entonces, bueno, a ver, creíamos en nuestras posibilidades, pero bueno, el tema de estar detrás pues también afectaba un poco psicológicamente. Ya me imagino que tú estarás acostumbrada a celebrar, es la octava, pero que lo celebres bien, que disfrútalo. Muchas gracias. Bueno, posten gara, Andrea Ubinaren hitzak entzuteaz, izan ere Ciudad de San Sebastianen ez dugurekin hitz egin nahi izan, baina une horiek errespetatu behar dira, une oso emotiboak direlako, eta jakina, hemendik zorionik beroena berarentzat, eta bai San Juan dar guztientzat ere. Bukatzen ari gara, Orion segitzen dugu, festak hemen segituko du zalantzarik gabe, eta hemen aldamenean ere, Oriotar petoa pospozik egongo dela, ezta? Agurraren unea iritsi da, eta, bueno, ez dakit azken balorazioa egiteko unea baita ere, Igon? Bueno, festak hemen Orion eta Pasai Donibanen jarraitu egingo duela, estropada historikoak ikusi ditugula, lehenko guneko markengatik eta gaurko irudiengatik eta 2017koa handia joan dela. Bueno, eskerrik asko eskaini diguzuen arretagatik eta datorren urterat, eskerrik asko, agur!